protagonista bat, Jose Manuel Oiarbide, San Pedrokoen delegatua. Lasai xamar, 10 segundoko altxorrarekin txartela lortu duzu, zorionak horre balio du, ez? Eskerrik asko, bai, sartu du, lortu dugu, sartzia zan principalena, eta hoi lortu dunean lasai gitu geha. Nik uste Brankaz lan oso ona egin duzuela, eta behar badagero datoiekin ere etortzen ondo moldatu zaretela, ez? Bai, Brankaz oso ondo jungera, eta etorri ere bastante polikin dugu, Osea, que yo ikusten dezu, ziabogan buelta ondo maten bali maizu, konfiantza ere abisatu zailo gaizkai, ziabogan denbora zutela, eta beste konfiantza etortzen zea. Bueno, eta hemen dela San Pedro, Donostiako banderaren lehia honetan indartsu, ez? Bueno, indartsu, temporada guztia makau oso indartsu. Pasa que kontxa usten dugu denok olimpiada dala, zea dala, baina temporada guztia ondo. Lo que pasa que hemen faiatzen bali metzenun, pues ya, ez dakit, porrota bezala izaten da, baina, bueno, barrun gaude eta guain zelebratzea. Oso ondo, eskerrik asko eta zorionak. Zuiri, agur. Bai, Gabi Larrinaga, San Pedroko arraunlaria, hemen bertakoa, Donostiako kaian jaiotakoa, eta ez dakit, 13-14 aldiz, Donostiako banderan izango zara, zu ere marka guztiak hausten ari zara. 6 klub ezberdinekin? Bai, hala usteet 14 kontxa dela, eta bai, ontxe kontatu ditut, usteet 6 klubakin. Helburua beteta behintzat, ezta? Nahiko lan, kanpora nahiko ondo, baina gero barrura dena eman beharra zegoen, eta asmatu beharra. Bai, behar bada, nahiko fuerte hasi geha, genekin kanpoan barruan egotea importantia zelako, eta gero esportz hori barruaka ordaindu egin dugu, ez? Azkenean zehose galdu dugu barruaka, baina barruan, importantena. Aitor eta zure esperientzia gaur beharrezkoak izango ziren, ez? Hor arraunlari gazteak dituzue, behar bada itsaso txarrarekin eta asko trebatu gabekoak, eta zue gaur agindu beharro. Bueno, hortan saiatzen geha, ez? Esperientziaz aparte indarra ere behar da, holako estropatan. Azkenean gauza askoren batura bat izaten da, eta, bueno, pozik. Zue barruan, Astillero Ordea kanpoan, eta Urdaibai gaur oso ondo, eta barruan da Urdaibai ere, betiko ez usteko hori, ez da, beti bakarren bate behar bada utxe egiten duela, iaz esate baterako zu zarautzen zinen, eta kanpoan geratu zineten, aurten Astillero hori tokatu zaio. Hori da, lehengurtean gu izan ginen, 8. Aurten Astillero kanpoan geratu da, baina uste 9. indula gaina. Bai, bate hon bat kanpoan gatu behar da beti, eta aurten, bueno, hau itokatu zaie, eta hau horrela da. 7 dia eta 7 lekua bakarrik. Lehenengo helburua bete duzue, bandera beste kontu bada, eta etxai asko, eta kaiku zer esanik ez. Bai, oain beste pelikula bat azten da, oso diferentia. Zaber, tandak nola gatze dian, egun nazemuz dalkasun, beste borroka bat. Eskerrik asko. Bai, zuei.